dut kolakagoa probatu adit. Hori gezurra da. Beti pastaina bardine, lehenengo frasita ja, astuitzen ja. Nire aritzena, bueno, sin más. Eske laiztu, Kaixo kuadrilla! Kaixo, kaixo! Beste aste bat, beste saio bat, eta ze ondo gauden, ane. Eta gaurko saioa gainera, bueno, eta gonbidatua. Gonbidatua Instagram eta TikToketik ikusiko zen duten Iker Alvarez influencerra izango dugu gaurkoan. Bai, eta baita nebukai egongo da, joku bat minutu batekin, eta gure reportaria ere. Naia gure reportaria, kaleetan beti irribarre bat atera nahian dabilela. Hori da, baina hau guztia baino lehen, nik galdera bat dut zuretzat eta serio jarriko nahi zonetan. Baina, más serio, a ber. Bai, zuane influencerra zara. Instagramen jarraitzaile nahiko dituzu. Eta TikToken zara super mega famous. Gorrituko naz, baina ez. Ni ez talkatzen ibili zara. Pixkat baiagian. Baina nire galdera ez da hori, nire galdera da. Zuane, gostina egiten duen pertsona horietakoa zara, bai ala ez? Zekotila, nik ez dut erantzun gori ez. Zekotila ez, jakin nahi dut, jakin mina da. Eta zuk, aber erantzun, aber gari. Ez dakit, agian batzutan bai egin izan dut, baina esan nahi dut ezagun astun bateri, edo agian famaturen bateri egin diozu hori nahi zut atara nik. Zezalzeo nahi dozun zuk hemen. Claro, onartu. Egiten duzu gostina, ala ez. Ba ez, a ber, bueno, igual batzutan, astunegia jartzen bada, elkarrizketa hor aurrera doa, zuk moztu nahi dozu, ez dakizu zelan, ghosting. Egiten duzu ghosting bakarrik deserosoa denean. Bai, baina, bueno, ez zuk, ziur zarela, ligue batekin hor bosti, hilabete piko ipala eta horratzetik, eta de repente ghostingak egiten duzu horietakoa. Ezan. Nik ez dut inoiz ghostingik egin. Lehen baiatzu esan duzu, ze gezurtero. Bueno, badakizu gezurtero agian bai, baina badakizu norreztan gezurteroa gurean. Gure erreportaria eta kalean dugu hotza pasatzen orduan. Etorri gure gana. Aldatu gaia, dagoa gai aldatzen ez galdetzen. Aurrera bideoa. Venga, aurrera. Kaixo bikote, gaurkoan bai. Gaurkoan antzerkiarekin erlazionatutako zerbait probatzera etorri naiz. Umorea. Horretarako gaur barrexerka taldearekin bilduko naiz. Goazen. Ni Mikel Irazusta naiz eta komunikatzailea naiz esango nuke. Ni Gracia Arregi eta barrexerkako bizkaitarra esango. Ekain Arrieta naiz eta aktorea naiz barrexerka. Ni Maialen Sorzabal bere eta gidoilaria. Seguro? Bai. Eta gaur egun Euskal Herrian ze motako umorea egiten dela uste duzuen? Umorea modu askotara egin daiteke eta hori guk oso ondo lertzen dugu. Eta guri gustatzen zaigu pixka bat, umore mota berriak sartzea, umore ausarta sartzea. Eta askotan igual hartzen dugu zela egunerokotasunin pasiten dizen gauzak, pixkat esageraut edo pixkat fantasiatik badauke barrexerkak eta pixkat danetik esango neuke. Eta gertatu zaizuen noiz behin agian gidoian zegoen gauza bat oso fargarria zana, gero publikoarekin ez funtzionatzeak. Askotan, alderantziz ere bai, esatezu, hau idatziko txinma, eta gero barra egiten dut esezu. Ez, hemen ez. Hemen ez tokatzen. Gero ere pasada, badakigu igual momentu jakin batean dagola txiste beltzen bat, ez? Jendeak momentuan ez egin izan aparre, ez delako ausartu, gero ja bat hasi parrez, eta ja beranduago ja mundu guztia animatu, eta hor ja gustatzen zaigu pilo bat, publiko artean sortzen den hori, ez? Eta gaur egun zertan zaudete murgilduta? Oin emanaldi berrize prestetan gabiz, buru berdarri. Bai, estrenatuko da azaroaren 8 eta 9 Gaztestenan, Donostin, bale? Horren aurretik, azken aldiz, egongo da, orain arte holtzaratu dugun emanaldia ikusteko aukera, bagoiaz, azken emanaldia izango da. Azken emanaldia. Azkena, Antzokizarrean, ekainaren 10ean. Ekainak 10. Ekainak 10. Ekainak 10. Esan beharra daukat umorea egitea ez dela batere erraza. Azen meritua daukaten hauek. Hala, urrengo astean saltsa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi izan eta musu pila-pila. Ze erreportaje polita, ane. Oso ona, benetan, Oso ona. Zu kapaz izango zinateke zure Get Ready With Me bat egiteko minutu batean bakarrik? Baina ropa, janskera, ulea guztia. Everything. Gauza asko dira, ez dakite, Bueno, nebukairen txanda da, eta gaurkoan ere bai badator, minutu bat joku batekin. Aurrera! Kaixo, bikote, zemo zaudete? Ghostingan gaia berriz bueltan ekarri nahetze, nahikoa. Ghostingan biktima izatea oso mingarria da. Horregatik, gaurkoan ghostingaren antitesia den bideojoko bat ekarri dizuet. Hau da, bideojoko seguru bat, lasaia eta bakarra sorpresa atseginak emango dizkizunak. Beraz, prest gaurko bideojokoa zein den deskubritzeko, adi, bagoa zela.
gaurko bideojokoa A Short Hike da. Euskeratuta, bueltaska. Berezi bilaldi laburra esan beharko genuke binu bueltaskak hobeto sonatzeu. Irla batera iritsi berri den pinguino pixelatu antzeko bat izango gea. Ta zeingo egun? Bueltaska bat eman. Listo? Zakat ez gai esateko, banga horrengo astera arte, Ez goen benetan. Zatxekin pillo bat izango dituzute egiteko. Pinponean ibili, irrako jendearekin hitzegin, arrantzatu, karrera batean korriin, eganin, lurrazpiko altxorrak deskubritu, eganin, egan gehioin, ta egan gehioin, ta gehiago, ta guztia zeatik ta zertarako. Berez, jokuaren helburua da irlaren gailurreaino iristia. Binu, bueno, inungo presai gabe eman bueltaska bat irlatik eta disfrutatu bidaiaz. Ta gainea fijatu zazte, bai, euskaraz jolastu zaitezkete Josu Bigo eta Game Arauntxeri esker. Game Arauntxeren webgunera sartu eta ontaz aparte beste joku pillo aurki ditzakezu, betenak euskaraz eskuragarri. Sartu eta kuskuxatu. Beraz, gaur ghostinin bai zute lasai egon azu pertsona horretaz hartu joku de chill hau eta disfrutatu. Ghosting egin dugula aitortu dugu, baina Aritz, ghosting egin dizute zuri? Bai, egin didate, bai. Bai, nork esan dezakegu? Esan dezaket ezaguna dela, eta esan dezaket euskalduna dela. Opa, ai ama, asmatzen saiatu naiteke. Ez, hobeto ez. Zuri egin dizute inoiz. Niri inoiz ez. Inoiz ez. Inoiz ez. Hori bai dira gezurtero. Gero nine ez gezurteroa, ez gintzun behar dena. Aritz, minutu batean zer egiteko gaizarazu? Ba, gauza asko. Adibidez. Ba, ez dakitane gauza asko galdez dituzu gaur, A ber, beti zarazu galdezka dauena, majo. Bueno, pista bat eman aldizut. Urrengo bideoarekin zer ikusia dauka. Oi, bihurri izatez gaur, kalean ere bihurri bilizara? Pues noski baietz egin naizela bihurri eta ganberro gainera ikusi nahi baduzue, ordoa bideoa. Kaixo, kuadrilla gaurkoan gure biktimekin batuko naiz, eta minutu batez ezingo dute ez baietzik, ez ezetzik esan. Ikusi. Venga, zure izena? Iker? Bai. First victim. Nortzarazu? Patri. Minutu batez ezingo didazu ez baietzik, ez ezetzik erantzun, bale? Nahiko ondo hasi garan. Bueno, nola da zure izena berriz ere? Patri. Patri, ezta? Bai. Bigarrena? Zein da zure izena? Magi. Magi. Azterketekin orain, ala... Erronkarekin. Eta erronka gainditu duzu? Oraindik ez digute esan. Ez dizut. Nor dator? Zure izena? Izar. Izal. Izar. Bai. Prest? Bai. Beste bat? Ezin dut hitz egin ez da ere, nervioso nago. Egingo idazulakoan. Ni ere. Zure izena? Asier. Zer dituzu, ikasi ala lan egin? Bilak. Zure izena? Egoitz. Zu Donostiarra zara? Txudinagakoa. Eta zer dituzu, ikasi, ez da? Mekanika. Eta non dituzu lan? Esarrotegian. Baina kamarero bezala, ala... Txotxero. Txotxero bezala? Tupelak ikitzen eta... Ostras, hori hona da, eta gustatzen zaizu hori egitea? Gustora nago ba. Karo, orain amaitu da, ja, sagarrotegi... Oraindik ez. Oraindik ez. Eta, ber, zer gehiago, gustatuko litzaizuke egitea belarritakoak? Inoiz. Inoiz ez, eta tatuajeak? Inoiz. Eta zergaitik? Ez ez, egin duzu, minutu bat, lehenengoa zara! Bueno, ondo, egonda, ondo, bai. Ona zara zu jolas honetan? Bai. Vale, bueno, baina nik benetan hobeagoa naiz, Bai. Kalean hobeto egin dut. Seguro. Ondo ikusi duzu reportajea? Nik nahi kondo. Ikasi! Ikusi duzu? Ikasi, Bueno, zer, bagoaz elkarrizketara? Tokatzen zaigu elkarrizketara joatea? Bai, uste dut. Guazen ba. Let's go! Zapata barriak. Nahikoa. Pozik gaudean, pozik gaudean. Ez, que gonbidatuaren txanda hildu da, Hori da. Ongi etorri, Iker. Eskerrik asko. Bueno, eta esan dezakegu influencerra zarela, eta moda, futbolari buruzko edukia sortzen duzu, eta zapatillak ere protagonistak izaten dira zure bideoetan, ez da? Horrela, bai. Zuk zapatillei buruz asko publikatzen duzu, eta ni jakin nahiko nuke zenbat pare dituzu. Ba, orain dela hilabete batzuk kontatu nitun, eta neuzkan 52 gutxi gora era. Berrogeita bi pare. Baina nik uste, orain 4 hilabete edo pasaiala, nik uste 50 iristeiala. 50 pare? Tras. Eta nola, osea, zuk erosten dituzu denak, edo agian batzutan kolaborazioen bat? Gehienako hain kolaborazioengatik. Zuri etorri zaizu kolaborazio arraroen bat, edo agian, zuk moda egiten duzu, igual moda esten zerbait, edo? Depilazio laserrana. Laser depilazioaren, eta egin zen duen?
Egin nun. Eta nun, Hanketan. Hanketan, baina integrala ez, ez da? Ez duzu esan behar, ez duzu esan Dela, behar. hanka bakarrik. Gustatu zitzaizun? Ez, kiston milen ziten da, enitzen bueltatu. Bueno, eta ikusi dugu Lukak puntuatzen dituzula saretan. Zer iruditzen gure Luka gaur arintzetago zelan etorri gara? Azatuko gara, Bueltezita, Ez dago gaizki, izan da ez? Niri aritzena, bueno, sin más, ¿no? A ver, esan bat aritzena que floja un poco. Gatzaiek adibidez gusta ez zaizkit, eta zapatiak bai. Hombre, zapatilla berdina de kogu, zatzuk. Berdina dia. Un 5 pelao. 5 pelao? Ander winerriz. Listo. Bai, sortzi bat zutzatu. Bai. Un 5 pelao. Kargatu, Ondo dago. Zuk, normalen opariak jasotzen dituzunean, esan daiteke euneko 30 direla onak, opari onak, eta euneko 70 pues, eskasak. Bai, horrekin ados nago. Ados, zaude. Bai, bueno, galdetuko diogu, ez da, kalean dagoen jendeari eurek zer uste duten, eta ia jaso duten olako opari itzuziren. Hori da. Bere xagutxoa oparitu dizkidan koloretako klip batzuk, eta 6 urteko ume batek ez ditu klipak behar. Oparitu zeaten margo batzuk eta estutxo bat, eta ez nituen erabilit. Behin nire urteetan nire amak oparitu zuzten koiar bat, baina nire txiketako hortzeken. Orden, klaro, nik zabaldu nagoen, eta gara nolako horrupegi bat, tipo, zer da, hau, eta semaz daukoto peitxien gordeta, ez dut erabili inoiz, eta eskerrak. Ez gara superge, jazta. Ni nahiago eta ibez, dirua nire gauzak erosteko eta ez zeozien gauza oparitzea. Eta ari... Zuek zen nahiago zuen, dirua ematea? Igual batzutan bai, a ber... Pentsa, dirua da... Itxusia pixkaten blan. Bai, itxusia ez dakit, baina da gauza impersonala da. Niri gustatzen zait zerbait pentsan dutena niretzako edo gauzatxo bat. Gero egia da nire bai pozik nagoela liburu batekin adibidez, baina. Bueno, neska mutil, hemen gaude tukutu, baina challengera joan behar gara badugulako zerbait prest. Tekarri dugu gaur bakoitzak bi egi eta gezur bat. Norraziko da. Aritzu, ni arte naiz? Venga, ni hasiko naiz. Bat, lige batekin geratu nintzen, eta gure lehenengo musua urgentzitan izan zen, ze oso gaizki zegoen bera. Bigarrena, DBH-ko maila bat Michiganeko Royal Oak High Schoolen egin nuen. Gezurra fijo, hori asmatu dozu. Eta hirugarrena, Instagramen argazki bat igo nuen, kendu egin zidaten, borratu egin zidaten, berriro igo nuen, eta berriro borratu zidaten. Jo, zelako argazkia, Ipurri erakutzen zuen. Ez dute esango nolako argazkia zen. Nik uste lehenengoa gezurra gala. Ez que bigarrena horraz izan Royal no seke, ez dakite, hori igual. Nik ingles maila honakin ikuste izan, nik uste. Ikerrek arrazoi lehena izan da gezurra. Ikasi nuen Michiganeko Royal Oak High School, Bete, yes. Lehenengo da, nik txikitan lo hartzeko, beti belarri ikutzen nun, hola. Hori egia. Zuzuri. Bai, bueno, eta batzutan ere gurasokin iten nunen lo, behaiei bai ikutzen nien. Bai, bigarrena da, oain dala gutxi junitzala Milanean lagunekin, eta junginan okerna zeon baloratutako ostatua. Oian odola zeon, pixabiga zeon, ikiston nazka ematen zen. Eta hirugarrena da, inoiz ez dut kolakagoa aprobatu adidu. Hori gezurra da. Lelena, venga. Kolakagoa nazan. Hombre, nola, hemen jaiotakoa zara, nola ez duzu kolakagoa edan? Gez, egunero bi hartitut minimo, Nirea da, igo nuela Rosaliaren txalentza TikTokera, bai, despetza, ando despetza, hori, eta viral egin zan, eta Rosaliak repostatu zuen. Hori Bigarrena da, txikitan eskupilotan jolazten nuela, eta hirugarrena da, Saskibaliko mundialean cheerleader izan nintzela. Jodan, hirurak. Osea, niretzat dira hirurak egia. Bat, gezurra da. Nik ez diot ikusten pelota jolasten egia zan, asko. No estilazo. Nik ikusi dut, nik esango dut hirugarrena dela gezurra. Bat bez. Lelena gezurra da, Rosaliana gezurra da. Beitu, hoi nindo rebantza, ez dugu esmatu inoz. Ze gezurtera, nik hori ikusten nuen. Bai, nik ikusten nuen. Bueno, kuadrilla, denbora amaitzen hasi zaigu. Iker, nola egon zara, gustora? Bastante gaizki, Gaizki? Gezera andan. Benetan, zuzustu dote. Zuzusta montzu zuri. Bai, ikusten nire horpegen. Bueno, eta etxan, gogoratu TikTok eta Instagramen jarraitzea abildua Iker_Alvarez 2Z-rekin eta Kalaska ere bai, jarraitu mesedez. Eta urrengo saioan, urrengoan ikusten gara. ikusiko gara. Agur! Agur!